Parketik abiatuko gara gaur, han Gustoko azoka antolatu baitzuten berriro. Hurbileko eta kalitate oneko elikagaiak sustatzea da Gustoko azokaren helburua. Ondoren, basurako flotaren antxoa harrapaketak eta suspertze plana izango ditugu albiste. Judit eta Aitor bi gazte abeltzain dira eta esne etxalde bat gobernatzen dute era ekologikoan. Euren hauntzen esnea zainbat gazta mota egiten dituzte. Bastidan amaituko dugu, ibilbide bat abian jartzen ari baitira labardolareak ezagutarazteko. Gustoko elikagai eta gastronomia produktuen azoka erreferentzia da nekazaritza munduan eta joan den astean 6. antolatu zuten Barakaldoko beken. Gustokok goizean zabaldu zituen ateak eta goiza profesionalentzat izan zen. Hori baino lehen, erakusketariak postuei azken ukituak ematen aritu ziren. Azoka honetan, edariak eta janariak probatzeko dastak egiten dira. Jardueren eremuan, Bilboko goi mailako ostalaritza eskolako show cookinak izan zuten protagonismoa. Erakusketariak estatuko bazter guztietatik zetozen. Batzuk beti etortzen dira, Tomate Herrera enpresaren kasuan bezala. Azokak Algusto izena zuenetik etortzen gara, eta gure produktuak onarpen handia duelako etortzen gara. Gure tomatea ez dago supermerkatuetan. Tomate autoktonoa da. Hau da, tomatearen ezaugarriak ez dira genetikaren bidez ukitu eta benetako tomatearen zaporea du. Jendeak probatzen duenean esaten du. Txikitan jaten nuen tomatea da hau. Slow ibilbidea bisitatu beharreko puntuetako bat izan zen. Azik eta Eusko Jaurlaritzak babestuta 0 kilometroko 25 produktu baino gehiago izan ziren dasta askorekin batera. Bertan, ikusgarritasuna eman zieten Euskadiko ekoizle txikiei. Kasu honetan importantea da guretzat elikagaiak edo produktoreak sustatzea. Importantea da bisibilizazioa hementxe, Gustokari esker, eta gero gurekin 25 produktoreak gutxi gora bera asteburuan zehar izango dira. Eta importantea dastaketak, katak, gozatzea eta batez ere bultzatzea gure produktorei. Momentu honetan, batez ere, baina etorkizuna ere bai. Slow ibilaldian eta asteburuko dasta ugarietako batean, dasta argigarri bat antolatu zuten sukaldari profesionalei eta ardo banatzaileei zuzenduta, Bastidako Aimare zupategiaren ardoekin eta Guardiako Moraita gaztandegiaren gaztekin. Aitor eta Iñaki Mata anaiek dastan erabilitako ardoak erakutsi zizkiguten, 2 zuri eta 2 beltz. Biura erabiliz egindako ardo zuri gazte batekin hasiko gara. Eta gero, barrikan hartzitutako beste ardo zuri batekin jarraituko dugu. Erdia garnatxa eta beste erdia biura zaharra da. Eta barrikan 7 hilabete egonda. Ekoizle txikientzat azoka ona da, jendeak ezagutu gaitzan. Beratze karbonikoz egindako ardo bat dastatuko dugu. Etxean beti egin dugun ardoa da, eta 2019an aterako dugu merkatura. Hau ere beratze karbonikoz egina dago. Oinarria, muztioa alegia, barrika batean sartu dugu frutazaporea osorik izan dezan. Baina egur ukitu txiki batekin. Moraita, hauntze txalde eta gaztandegi bat da. Alizek hauntzesnez egindako 4 gaztamota aurkeztu zituen. Malen Sarasua, Lehartik errekoak, Alizeri lagundu zion aurkezpenean. Gure 0 kilometroko gaztak aurkeztuko ditut gaur hemen, jendeak dastatu ditzan. Artisau produktuak dira, 0 kilometrokoak. Geure hauntzen esnea erabiltzen dugu 4 gazta mota egiteko. Gazta freskoa, ore biguneko gazta, heltzen utzitako gazta bat eta gazta urdina, hauntzesnez eginak denak. Todo de cabra. Gustoko azokatik gora eta bera ibiltzea gozamen hutsa izan zen.
produktu ekologikoak, jatorri izeneko sagardoa, euskal garagardoa, Arabako Errioxako ardoak, txakolina, gaztak, estebeteak edo eta arrain kontserbak. Euskal gastronomia osoa batzen duen azoka definitzeko nahikoak dira bi hitz, kalitatea eta jatorria. Eguerdiko 12etan inaugurazio ofiziala izan zen. Bilboko udaleko, Bizkaiko Aldundiko eta Eusko Jaurlaritzako agintariak izan ziren ekitaldien buru, eta Leandro Azkue, Eusko Jaurlaritzako arrantza sailburuak hartu zuen hitza ohorezko aurreskuaren eta xingola moztearen ostean. Ondoren, segizioak estanak bisitatu zituen. Bekeko eta Gustoko azokako zuzendariek topaketaren garrantzia azpimarratu zuten. Gustoko guztiok daukagun topaketa da, nekazaritza arloan dabiltzan baserritar eta ekoizle guztiak batzeko. Batez be, eskaintzeko beraiek egin dituzten produktuak eta bai Euskal Herriko jende guztia dastatzeko eta bai profesionalekaz okitzeko kontaktu profesionalak, bai distribudorekin, bai kanal horekan dauzen profesional guztiekin. Gustoko azoka balantze onarekin itxi zen, bai bisitarientzat, bai erakusketarientzat. Azokak protagonismoa ematen die enpresa txikiei eta ekoizleei zuzeneko tratuaren bidez euren burua ezagutaraz dezaten. Euskadiko basurako flotaren antxoa harrapaketa datu onak ematen ari da. Aztik urtean bitan egiten duen biomasari buruzko azterketaren arabera, kanpaina oso ondo doa. Arrantzaldiak erritmo hartu du eta antxoaren tamaina eta kantitatea delata, lonjako prezioa jaitsi eginda. Bestalde, Abadinoko Ibon Lasuenen baserrian, Bizkaiko Foru Aldundiak suspertze planaren lehen urteko balantzea egin du eta babesa eman dio proiektuari. Nekazaritza sektorearekin adostutako ekimen batean 2,5 milioi euro inbertitu dira, eta horren barruan 14 jarduera aurreikusi dira ustiategien etekinak hobetzeko, gaztei lehen sektorean sartzen laguntzeko eta lurraldearen kudeaketa optimizatzeko. Ekitaldian, Elisabete Etxanobe Bizkaiko Aldun nagusiak eta Arantza Atutxa Natura Ingurune eta Nekazaritza diputatuak hartu zuten parte, N eta Enba sindikatuetako eta Lursail elkarteko ordezkariekin batera. Etxanoberen hitzetan, lehen sektorea babestea ez da kontu ekonomikoa soilik, apustu estrategikoa ere bada, baserritarrek lurraldea kudeatzen dutelako, landa inguruneari bizirik eusten diotelako, eta elikagai hurbilak eta kalitatezkoak bermatzen dituztelako. Etxeberri Goikoa baserria Olaberriko Errekalde auzoan dago. Beti egin dute lan esnebeiekin, eta Aitor Aranburuk eta Judit Garziak Aitorren gurasoen lekukoa hartu zutenean, baserria goitik bera berrantolatu zuten. Gaur egun sentia baino lehen egin diegu bisita eguneko lehen zeregina ikusteko, jestelana. 11 behi dituzte esnea ematen, eta 8 puntu hauetan 2 aldiz jesten dituzte egunean. Dauzkeu 11 behi, momentu honetan 9 egia jesten, eta gero dauzkeu 6 bigai haundi, eta gero txaltxik eta bigai gazten arten beste 14 bat. Etxen jaiotzen dan guztie, aurreako ustez padak izendu egiten dugu. Aitorrek, Anbu izengoitiz, Jordiren laguntza du. Biak elkarren osagarri dira lan horretan. Montbelier arrazako hazienda ugaltzeko euren emeak erabiltzen dituzte, eta intseminazioa har baten bidez egiten dute. Rekria guzti etxeko haiten dugu, bigai guztik etxeko die.
Orduan, hazie bilatzen Monbelierrana ez da erresa, eta egin deuna da, gizentzeko nahi baldin badeu, limusinekin kruzatzen deu, eta aurreako baldin bada, hazie Madridetik ekartzen deu, eta arreken jartzen deu. Esne guztia etxaldean gelditzen da, esnekiak egiteko. Esne guztia erabiltzen dugu Gaztaiteko, txekorrantzat ere esne asko juten da azkenen, baino urtean 55.000 litro esne erabiltzen dugu gure Gaztaiteko. Jesten amaitzean, eguna argituz doa eta txindoki zoragarria saltzen da paisaian nagusi. Inguru ikusgarriak dira. Ondoren, txekorrei jaten emateko ordua dator. Txikienari biberoia ematen diote. Besteek berriz, dagokien nanoa hartzen dute, tokiko produktuen nahasketa bat da, erabat ekologikoa. Hau da, artoa, garagarra eta hilarra. Mezklau Olaberriko kooperatiban prestatzen digute, saiatzen geha ale guztie aldan gertuna ekartzetik, eta hau da erabiltzen deuna, bai esnetan nahi dien behientzako eta bai gizentzen dauzkion txekorrantzako. Ez dauke zer gehiago, 3 ale horiek eta dena ekologikoa da, eta gero horregatik beti gatzarria eduki behar izaten dugu mineralantzako. Hanbuk esan digunez, elikadura abeletxeen oinarrietako bat da. Eta esnekiak eginezkero, ze esanik ez. Elikadura azkenen ardatza da, ez da? Gu bezalako baserri baten, begik onena da arazo gutxina ematen dituna. Eta orduan elikadura hon bat, bai zereal garbie, belarra, larrea, oso importante die, bai ekoizpeneako eta bai beraiek osasuntxo edoteko. Etxeberri goikoak abeltzaintza estentsiboa du oinarri. 10 hektarea lur dute eta abereak kanpora ateratzea funtsezkoa da hanbu eta juditentzat. Eguraldi txarra delata, gaur ezin dira atera. Guk 10 hektarea ibiltzen dugu pasatxo, etxe inguruko dena larren aprobetxatzen dugu, saiatzen geha rotazio egoki bat iken, eta beti zuaitzek itzaleako eta ure euki dezatela, eta gure ekoizpena oso lotuta dau, larrea atatzen dienen ioiken da esnea, aurten negu oso luzea dijo eta barrun denbora desentea idien, tordun baitare garrantzitsua da neguako belarrondua eta siloa edukitzea, baina dena pixkat horren arabera da gure ekoizpen guztia. Jordik jestegela eta ukulu osoa garbitzen ditu. Etxalde batean garbitasuna da beste zutabeetako bat. Animalien osasunei behituta, personenen bezala, elikadura, kirola eta garbitasuna. Eta esnekin lanin da, handik egeio, ez? Esnea oso produktu delikatu da, garbitasuna oso garrantzitsua da. Tordun saiatzen geha prozesu guztien garbitasun hori mantentzen, bai behiekin, ikuilun eta gazta elaboratzen deun tokin. Azkenen bai gaixotasunegatik eta baita produkton kalidadegatik oso gauza garrantzitsua da. Eguneroko zeregin ugarietan egindako etenalditxo batean, Aitorrek baserria aurkeztu digu. Belaunaldi asko die, baserri hontan esne behia dauzkagula, gutxienez gure birraitonaren garaitik. Nik neronek eta juditek ere bai nekazaritzen generitza ikasi genuen, baino pentsatzen genuen etzala posible baserriti bizitzea, edo ez behintzat baserri tamaino txikiko baserri hontatik eta ganadu mota honekin. Baino horrekin genuen bidai bat Austria eta Suizara, eta han ikusi genitun antzeko ereduk, da nola produktua eraldatzen zuten, salmenta zuzena, ekologikoan, eta han hasi ginen pentsatzen, agian posible izango zela. Gero konturatu ginen gertuago ere, zeudela beste referente batzu, Gregorio, Fermin, eta hor ikusi genuen posible zela hemen bizitzea. Eta momentua iritsi zanen, edo guk hartu erreleboa, edo utzi eta ahaztu hau hemen zegoela, hartzeko apustu egin genuen, eta pixkat guk erantzi genuen zatia, zetik manejo guztio aurreti bazetorren, eta erantzi geniona zen, produktuen eraldaketa eta salmenta zuzenaren bide hori lantzea. Lurrarekiko konpromisoagatik ekoizten dute era ekologikoan. Guretzat etzan aldaketa bat izan, azken finean gure gurasoek hau erakutsi ziguten lan egiteko modu hau, behiak larrea ateatzen ziren,
prebenitzen ziren gaixotasunak eta alba zanetzan kimikorik erabiltzen, beharrezkoa zanean bakarrik, eta hori da gaur egun egiten deuna. Orduan, ekologikoa egiten deu, benetan hortan sinisten deulako, eta esaten deguna eta egiten deguna batera doazela uste deulako, eta nekazaritzan da beltzantzan etorkizunen ikuste dut inguru girokin ekilibrio neoten, eta modu jasangarri baten lanitekin geroz da lotu egongo dela. Etxeberri Goikoan jasangarritasuna garrantzitsua da. Adibidez, energia berriztagarriak, eguzki plakak eta bateriak konpromiso horren parte dira. Gu garrantzia handia ematen diogu prozeso produktibo guztiari. Ez bakarrik produktua osasuntsua eta goixoa egoteari, baizik eta prozesu guztiare pixkat olakoa izan dadila. Eta orduan, saiatzen geha lantzen gauza guztiak, ziklo guztiak izten, txekorrak izentzen ditugu, simaurra konpostatzen dugu, erabiltzen dugu baratzako, belazetako, energia ere saiatzen geha gu sortzen aldeun guztie, eta badauzkagu eguzki plakak, eta gero baterien bidez eta software baten bidez, eguneko eguzki energia hori gauetan ere erabiltzen dugu, eta saiatzen geha erabiltzen ditugun untzi guztiak kristalezkoak izan daitezen eta bueltan jaso, eta pixka bat atal guzti horiek lantzen gure egunerokotasunean. Juditek eta Hanbuk Montbelier arraza aukeratu zuten haien beharretara eta ustiatze eredura primeran egokitzen delako. Bueno, hauek behin Montbelierra dien, hau bigai gazte bada, eta pixkat aukera genuen arraza hau gure manejoagatik, ekologikoa nahi gehan, aldapa asko daukeu, asko larretzen deu, eta orduan bilatzen genuen behi bat, arazo gutxi emango zituna, rustikoa, ondo ume ingo zona, ernai errezatako zana, eta Montbelierra aukera genuen. Ordu arte frisoia geneukan, baina frantziko bidai baten ezagutu genuen, ikusi genuen nahiko esnetako arraza zala, oso ondo egokitzen zala aldapata eta larren ibiltzean, eta gure txekin erabat bat ikentzola. Eta egia esan oso guztua gaude arraza honekin. Esneak oso ezaugarri ona dauzka gazta egiteko. Etxeberri Goikoa baserri dibertsifikatu bat da. Oiloei jaten ematera eta baratzea eta fruta arbolak zaintzera joan da Hanbu. Judit bitartean gaztandegian dago eta Xabierrek lagunduta esneontzia berotu du. Gaztak balio erantsi bat ematen dio Etxeberri Goikoa etxaldeari. Gaur egiten ari garen gazta, berez erdiondua da, oso xamurra, tantai gazta deitzen diogu eta da pasta prensatu, gazta berri bat. Gure kasuan abeltzantza ekologikoa egiten dugu, dimensioa ere egokituta dago gure baserri honen dimensioarekin, dela baserri txiki bat, nolabait esateko, eta orduan guretzat oso importantea da gu geuk esne hori transformatzea eta gu geuk saltzea. Horrela ja lortzen dugu bideragarritasun egoki bat guretzako, ez? Produktuak azoketan eta denda txikietan saltzen dituzte, eta asteazkenero Ordiziara joaten dira. Egiten ditugun gaztaiak dira, hori, erdiondua, dela gazta oso xamurra, 2 aste, 3 astekin komerzializatzen dugu, beste tipo bat mami biguineko gazta bada, hori oso krematxua da, beste tipo bat egiten duguna gazta laktikoa da, mamitze laktikoa duen gazta bada, hori ere baitare oso untu osoa da, eta gazta urdin bat, mantekosoa, ez da oso fuertea, baina zaporetsua da. Eta gero horretaz aparte, gazta oso fresko bezala, gazta krema egiten dugu, gazta fresko bera, eta gaztan bera ere bai. Gatzura erabiltzen dugu, gaztan bera egiteko. Gazta hauek denak, merkaturatzen ditugu behieko gaztak markarekin, eta gure kanalak nahiko zuzenak dira ia denak, baina baita ere inguruko eta herrialdeko denda txiki batzutan saltzen dugu, baita ere Ordiziko azokan eta Goierriko kontsumo talde anitzetan.
Behieko gaztak kalitate honeko gazta ekologiko baten marka dugu. Jasangarritasuna eta ingurunea kontuan hartuta, bi gaztek egindako ahaleginaren, gogoaren eta lan onaren emaitza da. Arabako Errioxa eskualde aberatsa da. Paisaia, kultura, gastronomia eta historia dira Euskadiko hegoaldearen balio handienetako batzuk. Arabako Errioxako kuadrilan eta ardoaren ibilbidean lanean ari dira hori dena sustatu nahian turismo jasangarriaren bitartez. Gaur egun, Labar Dolareen ibilbidea izeneko ekimena garatzen eta egokitzen ari dira. Txema kuadrilako presidentea eta Jose Manuel Bastidako turismo bulegoko arduraduna motako dolarearen obrak nola doazen ikustera etorri dira. Ibilbide osoan egin beharreko inbertsioa 100.000 eurokoa da eta Next Generation Funds Europarren diru laguntza dute. Horrelako dolareak ugariak dira Bastida osoan. Hoietako asko etxe partikularretan daude, kasu honetan eraikina desagertu bazen ere. Labar dolareak ordezkatu zituzten barruko dolareak dira. Dolare hauetan ardo gazteak, freskoak eta fruta gustokoak egiten ziren, eskualdeko ardo tipikoak alegia. Es la recuperación de la ruta de los lagartos. Bastidako Labar Dolareen ibilbidea berreskuratzeko proiektua da. Jasangarritasun planari esker eta Next Generation Funds Europarrekin finantzatuta, bultzatzen ari garen 27 proiektuetako bat da. Planak 4 ardatz ditu, eta Labar Dolareak horietako bat dira. Trantsizio berde eta jasangarriaren barruan dago. Funtsoiek 2 zutabe garrantzitsu baitituzte. Turismoa eta jasangarritasuna. Y la pata de sostenibilidad. Dolareen ibilbidea hemen hasten da, motan. Hemendik aurrera eta Bastidako kanpoaldera joan da, Labar Dolareekin egiten dugu topo. 7 lagares los que se 7 dolare jarriko ditugu balioan. Batez ere eskualdeko eta nazioarteko turismoari zuzenduta. Turismoa desurtarotzea da xedea. Sasoi jakin batzuetan kontzentratuta egon beharrean. Eta horrela, beste pizgarri batzuk eskaini. Enoturismoaren osagarria da. Turistek jarduera batzuk egin ditzaten eta ondorioz, denbora gehiago gera daitezen. Upategiak bisitatu ondoren alde egin ordez, kulturaren eta arkeologiaren ikuspuntutik interesgarriak diren beste gauza batzuk eskaini nahi dizkiegu. Desde el punto de vista antropológico, arqueológico. Jose Manuelek berak azaldu digu barruko dolarea nola zebilen. Ardoa eta olioa egiteko erabiltzen zuten. Estamos en el lagar de la mota. Motako dolarean gaude. 16. mendeko dolare zahar baten hondakinak dira. Ardoa egiteko baliatzen zuten. Etxe bakoitzeko eskaileren azpian ardoa zegoen. Etxetan ez zegoen urik, beraz, pentsa zenbat ardo edaten zen garaiaietan. Egitura honetan ikusten dugun lekuari dolarea esaten zaio. Neurriak 3x3x3 dira. Bildu ondoren mahatsak goiko aldetik botatzen zuten, eta jarraian zapaldu. 3 egun behar ziren dena zapaltzeko. Eta beko aldean zegoen zulotik ateratzen zen mustioa jaso, eta beste leku batera eramaten zuten hartzitzeko. Zorionez, honako dolare honetan, prentsa bat zegoela erakusten duen zulo bat dago. Mahatsazalen hondarrekin ez ezik, olibekin ere erabiltzen zen. Bastidan, eta duela mende askori buruz ari gara, olibadi asko eta zabalak zeuden. Beraz, logikoa da, mahats bilketaren ondoren, azaroan olibekin hastea. La oliva, como tal. Pixkanaka, dolare hau eta Bastidako beste batzuk berreskuratuko dira. En la Bastida tenemos la suerte de... Bastidan, zorionez, Labar Dolare asko ditugu herri inguruan.
Honelako edadura txiki batean hainbeste labardolare topatzea ez da mundu osoan gertatzen. Urteak daramatzagu bisitak sustatzen eta antolatzen, jendeak ardoaren alderdi hau ezagutu dezan. Eta kuadrilan hartuko diren neurriei esker, balioan jarri ahal izango ditugu. Jendeari hoiek bisitatzea erraztuko diogu. Izan ere, orain arte nahita ez norbaitekin lagunduta bisitatu behar ziren. Baina aurrerantzean, nork bere aldetik bisitatu ahal izango ditu eta gure herriko kulturan murgildu. Que baña este pueblo. Txemarekin eta Jose Manuelekin bisita gehien hartzen dituen labardolaria ikustera joan gara. Santurnia. Modu sinplean eraikitzen ziren, mahastien gainetik metro gutxira egoten ziren arroken gainean. Jose Manuel eta Txema tokian zehar dabiltza azalpen panelei begira. Labardolare gehien dituen munduko udalerrian gaude eta ibilbideak 7 berreskuratu ditu. Es que ahora sí que estamos en el... Orain bai, arkaitzean induskatutako labardolare batean gaude. Hau adibide tipiko bat da. Garai bateko mahastien gainetik metro gutxira dago. Lursail jarrokatsu, pobre eta idorretan egiten ziren. Y que se hacían pues eso en terrenos rocosos. Gero mahatsa ekarri eta zapaldu egiten zuten. Y se pisaba aquí. Trata de valorizar $7 sustatu nahi ditugu. Bastidan ikusi duguna barne. Ez da ohiko labardolare bat, baina hasiera emango dio ibilbideari. Hemen, Bastidan, hau bezalako dolare asko daude. Baina 7 baino ez ditugu bultzatuko. Jose Manuelek azaldu digunez, funtzionamendu erraza du, gravitatean oinarritua dago. Un lagar rupestre es muy sencillo, en el sentido de que... Labardolare bat oso simplea da. Mahats mordoak goiko aldera eraman, hemen ikusten dugun zulo txiki honetan utzi, eta zapaldu egiten ziren. ¿Qué es el zumo? Por gravedad, tal como está... Zapaldu ala, hobi batera erortzen zen muztio guztia. Eta jarraian etxera eramaten zuten. Y era el mosto lo que se transportaba luego a las casas. Logistika errazteko, haien pilo bat eraman ordez, muztio kantitate txikiagoa eramaten zuten, etxean hartzitzeko. Que luego pues fermentaba las casas. Dolare hauek 9. eta 13. mende bitartekoak dira. 14. mendean hasi ziren negurra erabiltzen. En este lagar tenemos la curiosidad de... Dolare honetan bitxikeria bat dugu. 9. mendeaz geroztik erabili baitzen. Gero modernizatu egin zen, egurrezko prentsa batekin. Prentsak batzuen egitura bat, zuloaren gainean jarrita, mahats mordoak zapaltzeko. Eta ardatzak, eta arroka bat ere urkatxoak presionatzeko. Horrela esaten zaien mahatsa zapaltzeko zurei. Beraz, prentsak egiten zuen lana. Laster, ibilbide berriaz gozatuko dugu eta bertako historia eta kultura hobeto ezagutzeko aukera emango digu horrek.